Eta bestetik elkarlana gure gizarte antolatuarekin, oso gizarte antolatua daukagu Gipuzkoan, hori probestuz gobernantza ejerzizio berri bat martxan jarri genuen, eta gu garbi daukaguna da gobernantza berri hori ez dela aukera bat, baizik beharrezko ezinbesteko bide bat dela. Etorri zaigu gobernantza berri hori eta hemendik aurrera konstante bat izango da beharrezkoa ezinbestekoa etorkizunean. Besterik gabe, nik nire sarreratxoa ginen ondoren, Bernarri emango nioke hitza, eta zurea da hitza, Bernar. Mila esker. Thank you very much. Eskerrik asko. I turn on the camera. Bueno, kamera piztuta dut jada. Has naiteke? Mila esker, lehenik eta behin eskerrik asko gonbidatzeagatik, niretzat benetan plazerra da, hemen egoteko aukera izatea, zuekin guztiokin. Eta plazerra da baita ere, zuekin mintzatzean nire herrialderen inguruan Suitza. Suitzan nola funtzionatzen duen, maila politikoan, eta baita maila kulturalean ere kontutan izan da gure aniztasun kulturala, oso handia baita. Ni Suitzaz ari naizenean, eta ni hemen bizketan ari naiz, nire unibertsitatearen izenean, dakizuenez, nik Lausanako unibertsitatean lan egiten dut, bertan eskolak ematen ditut, irakaslea naiz, politikako irakaslein zuzen ere, zientzia politikoak ere irakasten ditut, eta beraz, ezagutzen dut sistema politikoa, eta horren inguruan mintza naiteke. Esan beharreko lehenengo gauza zer da? Oso geldo doala guztia, eta hau ez da txantxa. Ez da txantxa, oso geldo doa guztia. Guztia. Erreformaren bat egin nahi badugu, hezkuntza sisteman, sistema politikoan, edozein sistematan, normalean horrek 10 urte behar ditu. Ez dago idatziz jasota, beti ez da horrela gertatzen, kasu zehatzak ere badaude, baina ikusi dugu gure herrialdearen funtzionamenduan hori gertatzen dela, dena geldo doala. Gauzak oso geldo doaz. Eta brometan aritzen da jendea eta guztiek esaten digute suitzarrak oso geldoa direla eta azkar altxatzen badira, egia da, altzatzen direla goiz, baina gero pentsatzen hasten direla askoz geroago, eta horrelako mila broma egiten dizkigute. Baina, hori alde batera utzita egia da, Suitzan, guk, gai politiko asko ditugula, maila nazionalean lantzen ez direnak, herrialde federala garelako. Gauza da, gai garrantzitsu asko daudela, eta gai hoiek kantoietan lantzen dira, eta batzuetan maila komunitarioan. Adibide bat jarriko dut, hezkuntza. Hezkuntzaren arloko eskumena kantoiek dute. Hau da, kantoiek hezkuntza zentroak antola ditzakete, eta zergekin ordaintzen dituzte. Eta horrek erakusten digu, erreforma bat egin nahi dugunean, errotik, klaro, ez gabiz eragile bakarrarekin, hezkuntza ministerio bakarrarekin, tokiko eragile bakarrarekin, ez. Guk negoziatu egin behar dugu. Eta 26 estatu txikirekin lankidetzan aritu behar gara. 26 kantoirekin, 26 ministro kantonal dira horiek. Ministro kantonal horien kasuan, bakoitzak bere agenda izango du, eta aurrekontu desberdinare bai, bakoitzak berea. Izan ere, zergak, fiskaltasuna kantoien eskumenekoa da. Eta beraz, zergatazak ez dira berdinak herrialde osoan zehar. Imaginatu zuriken bizi zarela.
da gune ekonomikori garrantzitsuenetako bat, bertan zergatasa askoz basuagoa da. Landagunean bizi direnaen zergatasarekin alderatuta, mendian bizi diren pertsonen zergatasarekin antolatuta, edo beto esan da, konparatuta. Horrek zer erakusten du gure zerga sistema, fiskalitatea, eta diodanean kantoien eskumenekoa dela, horrek esan nahi du zergatasa kantoiek erabakitzen dutela. Kantoi bakoitzak bere zergatasa ezarri dezake eta askotan desberdintasun handiak egoten dira toki batetik bestera. Eta Suiza barruan. Hau da, soldata berbera irabazten baduzu ere, balitekezuk zergak gehiago edo gutxiago ordaintzea. Gauza da Zuriken edo Landagunean bizizaren, horren araberakoa delako. Egia da baita ere, bizitzeko prezioa askoz garestiagoa dela Zuriken. Baina, federalismoaz ari garenean eta dezentralizazioaz ari garenean, horrek esan nahi du ez garela berdinak. Genevan eta Zuriken, Basilean, Lausanan, ez dugu sistema berdina. Sistema guztia desberdina dira. Eta herritarrak ere baldintza desberdinetan bizi dira. Badago azalpen historiko bat horretarako. Zergatik gertatzen da hau? Zergatik daukagu sistema hau? Izan ere, Suitzak ez zituen kantoiak eratu, kantoiek eratu zuten Suitza. Kantoiak lehenagotik zeuden. Kantoiak izan ziren Suitzako estatua sortu zuten lehenbiziko elementuak. Eta gero Suitzako konfederazioa beranduago agertu zen. Eta eskumen partziala ditu. Beste eskumen batzuen kasuan, esate baterako poliziaren kasuan, ez daukagu polizia federalik Suitzan. Polizia kantonala ditugu. Eta maila nazionalean egiten den polizia lan bakarra da mugen kontrola, baina agenteak polizia bera kantoi bakoitzaren arabera antolatzen da. Behar bada kantoi bat handia izango da, polizia pila barekin behar dutelako. Eta beste kantoi batzuk behar bat txikiagoak izango dira, eta polizia gutxiago izango dituzte. Ez dutelako horren besterainoko polizia zerbitzurik behar. Era berean, polizia ministro bat, edo zuzendari bat daukagu kantoi bakoitzean. Esate baterako, nire kantoian, polizia buruak erabakitzen du polizia politikaren inguruan. Beraz, dezentralizazio hori hortxe dago, oso dezentralizazio handia da, eta zergatik hori azalduko dut. Izan ere, honekin uler dezakegu zergatik guztia geldo doan Suitzan. Kantoi guztiak elkartu behar ditugulako edozein erreforma egiteko. Suitzan, badaude pertsona batzuk, dezentralizazio horren aurka daudena, badago hor pentsamolde bat, dena berriro zentralizatu nahi duena, baina nire uste apalean, dezentralizazio horrek arazoak baditu ere, eta kontsultako oso luzeak heldoa badira ere, eta erabakiak hartzeko denbora luzea behar bada ere, nire ustez, dezentralizazio honek bermatu egiten ditugu, bermea bat da guretzako. Kantoi guztien erabakiak kontutan hartzen dela bermatzen du, herritar guztiena, eta bermatzen du herritarrek zeregina izatea erabaki guztiak hartzeko orduan, eta lege berriak onartzeko orduan. Dakizuen bezala asko joaten gara hauteskundetara, asko bozkatzen dugu eta sistema desberdina ditugu bozkatzeko. Federazio mailan eta kantoi mailan. Eta horregatik uler dezakegu baita ere zergaitik erakunde politiko edo ekitaldi politiko guztiekin ere guztia oso geldo doan Suitzan. Lehen esan dut, azalpen historiko bat daukagula horretarako. Suitzak ez zituen kantoiak sortu. Alderantziz, behetik gorantz. Kantoiek osatu zuten Suitza. Kantoiei esker Suitza herrialda da, baina badago beste arrazoi bat. Kulturaniztasun eta hizkuntzaniztasun izugarria daukagu Suitzan. Eta horrela ikus dezakegu baita ere, Suitza sortzeko edo eraikitzeko orduan, gure ideia ez zela nazio bat eraikitzea, gu ez gara inoiz nazio bat izan. Suitzan,
Ez dugu nazio bat eraikitzeko lanik egin historian zehar. 26 kantoi ditugu. Eta antolaera dezentralizatu guzti honek entitate oso garrantzitsua eratzen du. Eta honek laguntzen du hizkuntzen eta kulturen aniztasuna bermatzen. Guk 4 hizkuntza ofizial ditugu. Adibidez, alemanaren kasuan, populazioaren 70% gutxi gora bera alemanieraz hitz egiten du, 20% frantsesez, 9% italiera eta gero erromantxera daukagu. Oso hizkuntza zaharra da. Hizkuntza erromantxe zaharra eta gutxi gora bera biztanlerien 1% hitz egiten du erromantxeraz. Eta aipatutako dezentralizazioa oso faktore garrantzitsua da hizkuntza hauen arteko oreka mantentzeko. Eta hizkuntza komunitate desberdinen arteko oreka mantentzeko. Gure herrialdea sortu zenetik, 4 hizkuntza hauek mantendu egin dira. 100 hauek eman dituenak mantendu egin dira gutxi gora bera. Proportzionaltasunez mantendu dira. Hiztun kopurua ez da askorik aldatu, gure herrialdean. Adibide batzuk emango dizkizuet, ikustezazuen hizkuntza aniztasuna guk nola lortu dugun. Guk lehenbiziko estatu federala sortu genuenean, lehenbizikoa, Suitza modernoan, ez dakite Suitza modernoa dela esan dezakegun, baina 19. mendeaz ari naiz nola nahi ere, 1864an gure lehenengo konstituzio federala lortu genuen eta garai hartan estatu berri bat sortu nahi izan genuen, estatu federal berri bat. Aurretik existitzen esena. Eta galdera zein zen? Zein hizkuntza izango ditugu? Zein hizkuntzatan argitaratuko ditugu legeak, dokumentuak, aktak, bileretako aktak, dena? Parlamentoko bileretako dokumentuak zein hizkuntzatan? Zer erabaki genuen? Dokumentu horiek guztiak 3 hizkuntza nagusietan argitaratzea. Alemanez, italieraz eta frantsesez. Baina noski, garai hartan, hau bezalako erabaki bat hartzea guztia 3 hizkuntzatan egitea, garai hartan erabaki tekniko izan zen politikoa baino gehiago. Guk gobernantza maila berri bat sortu nahi genuen, estatu federal bat. Eta arazo bat konpondu behar izan genuen, zein hizkuntzatan funtzionatuko du estatu honek? Izan ere, 3 hizkuntza nagusi hoiek ziren herrialdekoan hitz egiten ziren hizkuntzak horregaitik esan genuen, dokumentu guztiak 3 hizkuntzatan argitaratuko zirela. Egoera gero Bigarren Mundu Gerraren ostean aldatu egin zen. Eta kontua ideologizatu egin zen. Sistema ideologizatu zen. Alemania nazia agertu zen, eta Suitza iparraldeari eragin zion hori, eta Italia fascista geneukan Suitza hegoalderantz. Beraz, ikusi genuen 2 indar horiek agertzen ari zirela, eta Alemania eta Italia ari zirela esaten nazio bakarra, hizkuntza bakarra, herri bakarra. Eta, klaro, italieraz mintzatzen ziren Suitzarrak Italiaren parte izan behar ziren, eta alemana egiten zuten Suitzarrak Alemaniatako herritar izan behar ziren, eta beraz, hizkuntzaren kontu hau, nortasun kontua bilakatu zen. Eta guk, Suitzarrek zer esan genuen, ezetz. Gu herri bagara, herrialde bagara, baina askotariko jatorria dugu, jatorri desberdinekoa gara, eta momentu horretan, aitortu genituen, ez bakarrik 3 hizkuntza ofizialak, alemana, frantsesa eta italiera, baizik eta 4 hizkuntza nazional, alemana, frantsesa, italiera eta erromantxera. Irabaki ideologikoa izan zen. Erantzun ideologiko bat izan zen. Alemania naziaren eta Italia fascistaren eragiketen aurreko erantzun bat.
Suizaren erantzuna izan zen ezetz esan genien. Esan ez, gu herrialde anitza garela eta kulturanistasuna gure paradigma dela. Horrek egiten gaituela nazio, herrialde, konfederazio. Eta goera hori oso garrantzitsua da, zertarako, ulertzeko zergatik gaur egunera arte ez den horren inguruko eztabaidarik egon, ez dago horren inguruko eztabaida bakar bat ere egon gure herrialdean. Alemana hizkuntza nagusia da. Biztanlerien 70% alemanez mintzatzen da, baina ez da inoiz horren inguruko eztabaidarik egon, inork ez du inork esan, alemana izango da hizkuntza ofiziala Suizan. Eta beste kantoi batzuetan daudenek frantsesez hitz egin nahi badute, egin dezatela, baina dokumentuak alemanez egongo dira. Ez, hori ez da inoiz gertatu, ez da horrelako eztabaidarik egon. Eta esan dezakegu, era berean, nortasun kontu hau oso garrantzitsua izan zela, elementurik garrantzitsuena izan zen gure herrialdean garai hartan. Bigarren mundu gerra baino pixka bat lehenago, eta nik uste horrek neurri batean gaurko egoera ulertzen ere laguntzen duela. Tira, eta zer esan dezaket Suitzako federalismoaren inguruan? Lehen esan bezala, guztia moteltzen du. Erreforma bakoitza egiteko 10 urte behar dira gutxienez. Baina esate baterako hezkuntza arloan, kurrikulum berbera izan dugu hainbat urtez. Kantoi bakoitzak bere kurrikulum propioa du. Hau da, guk, gure herrialdean, 26 kurrikulum desberdin ditugu. Klaro, orain 8 milioi biztanle ditugu, baina, herrialde oraindik ere txikia da. Punta batetik bestera joateko 3 ordu baino ez ditugu behar. Zuriketik Genebara joateko edo Basileatik beste puntara 3 ordu baino ez dira behar. 3 ordutan herrialde oso gurutza genezake. Geografikoki eremu txikia gara. Baina lehen, 26 kurrikulum geneuzkan eta orain erreforma bat egiten ari gara 3 kurrikulum bakarrik izateko bat hizkuntza bakoitzean. Hala ere, hori lortzeko zentralizazio, nolabaiteko zentralizazio mota hori lortzeko, eta oso zentralizazio mota espezifikoa da, 15 urte behar izan ditugu. 26 kurrikulum izatetik 3 bakarrik izatera pasatzeko. 15 urte. Eta, nire kide batzuei, beste herrialde batzuetako lagunei izaten didanean, barre egiten didate. Eta esaten didate, suitzarrak, motela zarete gero. Broma bazarete. Baina nik zer esaten diet, modu bakarra dela, horrela bakarrik berma dezakegula, eragile guztiek ondo eta aktiboki parte hartzen dutela erabaki hartzeko orduan. Parte hartzea bermatzeko modu bakarra da, eragile guztien parte hartze osoa bermatzekoa eta gero horrela ateratzen da erreforma. Eta ziur egon gaitezke gizartearen maila guztiak, kaleko gizartea, kantoiak eta bar, eragile guztiek parte hartu ahal izan dutela, eta ados daudela. Ados ere egon behar direlako erreformarekin. Eta bermatu behar dugu, ados daudela eta aurrera jarraitu nahi dutela. Lehen esan dut, badaudela pentsamolde batzuk Suitzan diotenak hau gehiegi dela. Denbora luzegia dela, sistema oso motela dela, astuna dela, eta egia da pentsamolde hau are gehiago nabaritu dela Europa eraiki zenean. Dakizuen bezala, gu ez gara Europar Batasuneko kide, baditugu hitzarmen batzuk Europar Batasunarekin, baina Europar Batasunaren sorrera bera oso garrantzitsua da, eta eztabaidatu izan da, politikoki eta gizartean ere bai, gure herrialdean. Batzuek diote, Europarekin lan egin nahi badugu eta merkataritza harremanak izan nahi baditugu Europarekin, ezin dugula dezentralizazio sistema hau izan. Ezin dugulako parte hartze osoa bermatzen duen sistema hau izan. Erreferendumak eta parte hartze publikoa bermatzen duen sistema hau ezin dugula izan. Baina interesantia da, aldi berean, ikustea, Frantzian esaterako,
2018ko azaroaren 18an haiek Gillet John edo txaleko horien mugimendua izan zutela, eta justu momentu berean, Suitzan izugarriko eztabaida egon zen, guk zuzeneko demokrazia esaten diogun kontuaren inguruan. Hau da, honetsi nahi diren lege guztiak, ekimen guztiak, parlamentuari aurkezten zaizkionak, erreferendumetik pasatzen dira, Eta Frantziako egoera garai hartan, txaleko horien kontuekin oso zaila zen, eta langile klaseak baita ere kesatzen ari ziren gobernuaren aurrean, eta Europako herrialde guztiak hasi ziren berehala esaten, behar bada zuzeneko demokraziaren sistema hori, kontsultaren sistema hori, biztanleria kontutan hartzeko sistema hori, behar bada interesgarria izan litekela. Batez ere, ezjakintasuna nagusi de momentuetan zailtasun ekonomikoa ditugunean, eta arazo politikoa daudenean. Beste adibide garrantzitsu bat jar dezaket. 2009 urtean, Suitzan, kantoiek bozkatu egin zuten. Zertaz ari ziren? Mezkitak eraikitzen ustea, mezkitak, tenplu musulmanak eraikitzeari ustea bozkatu zen. Gainerako herrialdetan bezalaxe guk ere badaukagu immigrazio musulman handia, eta kezka nagusitu zen. Eta azkenean, erabaki zen, minareteak eraikitzeari ustea. Mezkita baino minareteak. Suitzan ez eraikitzea. Zeuden batzuk, esaten zutenak, hori erlijio askatasunaren aurkakoa zela, adierazpen askatasunaren aurka zijoala, eta giza eskubideen urraketare izan zitekela, eta eztabaidak oraindik jarraitzen du. Baina gero, beste mugimendu garrantzitsu bat nagusitu zen Alemanian, eta mugimendu horren ondorioz, komunitate musulmana bizi zen tokiak erre zituzten. Beraz guk zer diogu? Asko hobe da. Minarete hoien eraikuntza debekatu izana, biztanleriaren zati bat horren haserre izatea baino. Begira haserre zeuden, komunitate musulmana bizi ziren tokiak erretzen baitzituzten. Ultra eskuineko mugimendu hoiek ikusten ditugu Alemanian, eta badakigu mugimendu hori Suitzara iristen saiatzen ari dela, baina Suitzan ez dago inongo interesik horren inguruan, ez zuten lortu. Gure herrialdean ez dugu horren inguruko inongo interesik, ez dugu ideologia ultra eskuindar horien inguruko interesik, eta gure herrialdean ez dira existitzen. Beraz, elementu batzuen inguruko ideia orokorra egiten saiatu naiz, gure herrialdea aintzat hartuta, eta ikus dezazuen zuek nola funtzionatzen duen demokrazia eta aldi berean federalismoa gure herrialdean Suitzan. Esanez, gizarte eleanitza garela, 4 hizkuntza ofizial ditugula, eta azpimarratuz baita ere kantoien sistema nagusi dela, 26 kantoi, estatu txiki ditugu, herrialde txiki baten barruan. Eta elementu hori oso garrantzitsua da. Gizarte malgutasuna ere izateko, esate baterako. Har dezagun COVID-19ak eragindako krisiaren adibidea. Suitzako alderdi frankofonoan ez dakit zergatik kutsatze kasu handiagoak izan ziren alderdi alemaniarrean baino. Hau da, kantoi frankofono batzuetan konfinamendu egon zen, baina alemanez mintzatzen ziren beste kantoi batzuetan ezen konfinamendurik egon.
Beraz, Genevan ospitaleratuta zeuden pertsona batzuk Bazurikera edo Bernara eraman ahal izan genituen, bertako ospitaleetan presio gutxiago zegoelako, kutsatze-tasak baxuagoa zirelako. Horren bestez, malgutasun maila hori dugu, eta ez daukagu zentralizaziorik, ez da behar, ez da inongo erabaki zentralizatua, kantoien arteko akordioa ditugu. Bueno, hortxe bukatuko dut ba, eta orain nahi baduzue, eztabaida bat az genezake, eta nik pospozik erantzungo ditut galdera guztiak. Espero dut argi eta garbi azaldu izana oso konplexua den kontu hau. Mila esker, Bernard Ruiz, jauna, zure hitzaldiagatik. Orain garbiago daukagu, Suitzako egitura. Nik galdera pare bat luzatu nahi nizkizuke, pixka bat gauza pare batean sakontzeko. Eta gero, seguraski modu urrutikoan edo telematikoan jarraitzen ari direnek ere galderak egiteko aukera izango du. Lehenengo galdera da, horrelako egitura deszentralizatu batean, eta bereziki horren beste parte hartzea sustatzen den gune batean, momentu honetan zuek antzematen duzue Europan baino desafekzio gutxiago dagoela politikarekiko, sistema politikoarekiko, hori nabarmen antzematen da, edo ez, gustatuko litzaidake hori jakitea. Eta bigarren galdera dauka zerikusia bereziki nazio eraikuntzarekin. Ez alda gertatzen Suitzan kantoi batzuk edo hizkuntza batzuk hitz egiten dituzten, nagusia diren hizkuntzak hitz egiten dituzten guneak gainontzeko guneekiko nagusitasuna hartzen dutela. Bi galdera horiek egin nahi nizkizun. Thank you very much. About the disaffection of... Eskerrik asko. Desafekzio horri dagokionez, politikarekiko desafekzio horri dagokionez galdera zaila da. Izan ere, egia da askotan bozkatzen dugula. Ideia bat egin dezazuen, gutxienez urtean 4 aldiz bozkatzen dugu. Askotariko gaien inguruan, zer esan nahi du horrek? Parte hartzea oso altua dela, ekimen horietan, eta referendumetan, baina aldi berean badaude pertsona asko bozkatzen ez dutena, berdin diena. Hau da, gu ez gara bozkatze edo parte hartze tasa handiko adibidea ere. Biztanleria 40-50 parte hartzen du bozketa bakoitzean. Eta 50-50 parte hartzea baino gehiago daukagunean esaten dugu, benetan kontu garrantzitsua izan da, jende asko mobilizatu duelako. Beraz, asko bozkatzeak bera arazo izan daiteke. Zergatik? Behar bada batzuk esan dezaketelako. Gai horrek ez dita sola eta nik ez du bozkatuko horren inguruan. Azaroan, 2 kontu federalen inguruan bozkatuko dugu lehenik eta behin. Multinazionalen inguruko bozkaketa izango du. Suitzan egoitza duten multinazionalen inguruan, eta legeak dio multinazional horiek giza eskubideak zorrotz bete beharko lituzketela, eta garapen jasangarri ere bai. Eta orain badago eztabaida bat horren inguruan, eta 2 fronte garrantzitsu daude, 2 alderdi. Batzuk diote egia dela, garrantzitsua dela, giza eskubideak, garapen jasangarria eta bar errespetatzea. Beste batzu berriz, beste bandoko diote oso herrialde txikia garela, ez dela gure lana hori egitea, ez dela gure egitekoa, eta bar. Eta gero badaude beste batzuk ere esaten dutenak, haien eguneroko bizitzan, ez aiela sola, horrek ez diela eragiten, multinazionalek egiten dutenak ez diela eragiten. Beraz, nik ezin dut esan gu
horren inguruko adibidea garenik, desafekzio politikoa ekiditeko adibide garenik. Ezin dut hori esan. Biztanleriaren 50% bitartean bai parte hartzen du, hori egia da, bozketa guztietan parte hartzen dute. Baina, klaro, tasa hori ez da horren altua, ez da parte hartze tasa oso altua. Egia da, kontu garrantzitsuetan mobilizazio gehiago egoten dela. Eta oso asebeteta sentitzen gara, gauza batetan, eta ze gauza da hori, ikusten dugu gai garela oso gai konplexuak lantzeko. Esate baterako. Manipulazio genetikoa. Bozketa bat izan genuen duela gutxi, horren inguruan, oso gai konplexua da. Izan genuen beste bozketa bat, baita ere, nazioartean bakea mantentzeko ekimenetan ze parte hartze izango genuen, erabaki behar genuen, hori oso konplexua da. Eta horiek guztiak landu ditzakegu oso maila altuan, eta hori berri ona da guretzat eta Europa osoarentzat. Gu, herritar bezala, gai gara pentsatzeko eta hausnartzeko eta eztabaidatzeko oso gai konplexuen inguruan, eta gai gara era berean hoien inguruko erabaki bat hartzeko, eta hori oso garrantzitsua da. Lehen, aipatu dut, minareteak eraikitzea debekatu zela Suitzaren kasuan, ezta? Baina baditugu ezkertiarra diren proposamen asko ere. Esate baterako guztiek irabazi behar dute soldata berdina. Badaude, eskuinati datozen proposamen batzuk eta ezkerreti datozen beste batzuk. Hau da, mundu guztiak hitz egin dezake. Eta nik uste dut hau demokraziarentzako berri ona dela. Baina nik ez nuke esango desafekzio politiko ekiditeko adibide garenik. Bizitza demokratikoan. Nik uste dut salbuespen modukoa dagoela. Eta adibide bat eman dezaket salbuespen horren inguruan. Esate baterako. Referendum bat egin zen Brexitaren inguruan, ezta? Erresuma Batuan. Erreferendum hori egin zenean, guk, Suitzan, argi ikusi genuen. Ezen Europar Batasunaren inguruko erabakia. Ez zeukan zer ikusirik. Herritarren kopuru handi batek, Erresuma Batuan, denbora luzean lehen aldiz eman izan zuen gobernuaren aldeko edo kontrako iritzia. Hori izugarri izan zen, eta hau Trump jaunarekin gertatu zenarekin ingurukoa da, duela 4 urte gertatu zena, Trump aukeratzeko. Gu ziur gaude. Guk askotariko gai sozialen inguruan galdera ezehatzekin bozkatzeko eskubidea izateak, esate baterako Europare barruan egon gara bai ala ez, edo beste kontu batzuen inguruan. Horre guztiak azkenean babestu egiten gaitu. Demokrazia sustatzen dugu eta biziri mantentzen dugu demokrazia. Hau da behintzat gure ikuspegia. Bigarren galderari dagokionez, galdera hori hizkuntzego erari buruzkoa zen, ezta? Bueno, guk lurraldeen araberako hizkuntza antolamendua daukagu. Eta hau ere gertaera historiko bat izan zen. 4 kantoi ditugu eleanitza direnak. Ni bizi naizen kantoian frantsesa eta alemana egiten da, ondoko kantoia ere Berna elebiduna da, frantsesa eta alemana. Gero badago beste 2 kantoi daude, eleanitza direnak, 3 hizkuntza hitz egiten dituzte, alemana, italiera eta erromantxea kasu honetan. Eta gero Baliz izeneko kantoia, elebiduna da baita ere. Hor frantsesa eta alemana hitz egiten dituzte. Eta horrela antolatuta gaude. Lurralden arabera. Lurraldaren arabera antolatzen dugu gure hizkuntza politika. Hau da, kantoi batetik bestera basoaz. Imaginatu, adibide bat jarriko dut.
familia frankofona zarete, seme-alabek hezkuntza frantsesez egin dute, eta berehala ama edo aita lana lortzen du, lan oso garrantzitsua Zuriken. Beraz, familia guztia Zurikera joan behar du. Zurikera doaz bizitzera. Eta bertan, aurrek alemanez jaso beharko dute hezkuntza, eskolan. Etxean jarrai dezakete frantsesez hitz egiten. Eta gurasoek irakasle pribatu bat kontrata dezakete frantsesez hitz egiteko aurrekin, baina eskola publikora badoaz alemanez hitz egin beharko dute. Baina gauza bera gerta dakioke alemanez hitz egiten duen familia bati eta bernara badoaz, aurrek frantsesez egin beharko dute eskola publikoa bertan. Hau da, hizkuntza lurraldeka antolatuta dago eta oso elementu garrantzitsua da hori gure herrialdean. Eztabaidatu ere egin izan da, nola ez? Eta orain, nire ustez behintzat, nahiko argi geratu da gehienentzat behintzat lurraldeen araberako antolakuntza daukagula. Baina hori baita ere oso garrantzitsua da aniztasunerako. Batez ere, hiztun gutxien dituzten komunitateentzat. Tezin esate baterako, hori da beste kantoi bat, eta bertan asko alemana hitz egiten dute, beste batzuk frantsesa, eta kantoian bertan italiera hitz egiten da. Beraz, egia da, kasu horretan, eskoletan hezkuntza italieraz izango dela, noski. Bestela, eskolak hasten badira alemanez eta frantsesez klasek ematen, jada kantoi hori ez litzateke italiera nagusi duen kantoia izango, eta kantoi bakoitzaren hizkuntza nortasuna ere bermatu behar da, hori guretzat garrantzitsua da. Egon da beste eztabaida luze eta intentso batez ere 80ko hamarkadan izan zen, eta zer eztabaidatzen genuen? Hizkuntza askatasuna bultzatu edo ez? Hau da, edonork hitz egin dezake bere hizkuntzan, bizitza pribatuan, baina bizitza publikoan ere kantoi guztietan, Suitzako kantoi guztietan, edo antolaera territorial hau mantendu beharko genuke kantoietan. Eta erabaki genuen bigarren aukera, lurraldaren araberako hizkuntza antolamendua mantentzea. Orain, 20 urte geroago, esan dezakegu gutxienez kulturde aniztasunerako erabaki ona izan zela. Egiten nun, zeren adibidez, Euskal Herriaren kasuan, Espainiako estatuan, hizkuntzak biak dira, adibidez ofizialak, baina biak ez dute estatus bera. Eta beraz, joera da hizkuntza nagusiak, hizkuntza txikia, naiz eta ofizialtasuna izan, nolabait ere hizkuntza nazionala benetan gaztelera bilakatzen da Espainiako estatuan. Eta horrek nolabait ere dependentzia egoera bat sortzen du eta bilinguismo egoeratik egoera diglosiko batetara pasatzeko arriskua dago, ez? Edozein kasutan, beste galdera bat luzatu nahi nizuke, zeren Gipuzkoan sortu berri da gizarte berrikuntzako, Gipuzkoa da Euskal Herrian lurralde historiko bat, sortu berri da hain zuzen ere gizarte berrikuntzako laborategi interesgarri bat, eta bertako zuzendaria dago hain zuzen ere zure hitzaldia jarraitzen, saio jarraitzen ari da, eta Naiara Goia izena du, eta berak galdetzen du herritarrek agenda politikoan parte hartzeko edo inplikazioa areagotzeko dituzuen mekanismo edo kanal zehatzen bat azpimarratuko zenuke? Hori da galdera zehatza. Also, we have to be clear. Argi mintzatu behar gara. Konturi garrantzitsuena zein da? Eguneroko bizitzan behintzat. Kantoietan arautzen da gure eguneroko bizitza Suitzan, eta egia da kantoietan herritar guztiek parte har dezaketela,
ia egunero. Egia da, zergen kontua desberdina dela eta bizizaren kantoiaren araberakoa dela, kantoian dagoen aberastasunaren araberakoa, beraz, fiskalitate kontua desberdina izaten da. Hau da, askok esaten dute, ni zerga pila bat ordaintzen ditut, baina, klaro, nire zergekin zer egin nahi dute. Gerileko handi bat eraiki nahi dute, nik hori ez dut nahi, ni nago ados. Nik adibide hau jarri dut, honelako gauzak egunero eztabaidatzen direlako kantoietan. Ni zerga gehiago ordaindu bai, baina ze proiektu egin behar dira gero zerga horiekin? Eta zer kostatuko du proiektu horrek? Eta zergadunen diruarekin egingo bada, ea zergadun horiek ados dauden ala ez. Parte hartzen mota hori oso zehatza da, eta hau kantoietan gertatzen da. Gero badago beste parte hartzen mota bat, hezkuntza arloan. Lehen mailako hezkuntza eskaintzen duten eskolak komunen eskumenekoa dira, ez kantoienak, komunenak edo eskualdeenak. Lehen mailako hezkuntza diodanean, da 6 urtetik aurrerako derrigorrezko hezkuntza, 6 eta 12 urte bitartekoa. Eta hor, herritarrek kasu horretan parte har dezakete eta erabakiak hartzea oso garrantzitsua da, guztiek ordaintzen dituztelako zergak eta beraz guztiek ordaintzen dituzte irakasleen soldatak. Batzuetan oso astuna izaten da gurasoentzat, baina gurasoak askotan joaten dira komunetako administraziora eta esaten ni ez nago ados honekin. Eta beste batek dio, eskolak ez du ondo funtzionatzen, ez da ondo irakasten, gurasoek asko parte hartzen dute hezkuntza sisteman, kesa, zehatzak edo orokorragoak izan daitezke. Eta batzuetan egia da, irakasleentzat zaila dela. Beti daudelako gurasoak atzean. Eta gurasoek beti uste dute, munduko pedagogorik onena direla. Irakasleak baino hobeak direla, baina tira. Parte hartzen mota hori ere garrantzitsua da eta gertatzen da, askotan agertzen da. Gero, kantoien mailan, kontsultak ere egiten dira. Kontsulta prozesua jartzen dugu martxan. Hau da, kantoietan erabakitzen da, esate baterako, adibide bat etortzen zaidan burura. Kantoiek esate baterako erabakitzen dute zerbait eraikitzea. Esate baterako, enpresa parke garrantzitsu bat. Eta izugarrizko erantzuna dago biztanleriaren partetik. Egia da, industria sustatzen ari garela, baina lehen eremu hori gune berde bazen, basoekin, gu bertara joaten ginen, eremuaz gozatzera gure zenbalabekin, eta beraz ez dugu enpresa parke bat horregiterik nahi. Batzutan erreakzio oso fuerte agoten da biztanleriaren partetik, eta kantoie diote, bale, bastugu ekingo, edo kontrakoa. Komunak behar bada esango du, kantoiak egin nahi du, baina guk komuna modura nahiago dugu lursail hori saltzea, kanpoko enpresa bati, enpresa honek lanpostuak ekarriko dizkigulako gure komunan. Hau da, tokiko mailan eta kantoien mailan parte hartzea oso aktiboa da. Horrek azkenean zaildu egiten du bizitza baita ere, biztanle batzuentzat, batez ere funtzionarioentzat, baina oso garrantzitsua da. Komunetan eta kantoietan politikariek ezin dute zerbait esan edo promestu eta gero bi egun beranduago beste zerbait esan, hori ezin dute egin. Emaitzak erakutsi behar dituzte proiektuen kasuan, bestela haienak egin du. Ikusten duzen bezala, sistema honek denbora darama lehen esan dut erreforma bakoitza egiteko 10 urte inguru behar direla. Zergatik? Mundu guztiak esaten duelako zer pentsatzen duen, herritarrek esaten dute ados dauden edo ez, eta partaidetza oso garrantzitsua da maila horretan. Bueno, ez beti. Beti ez da erabilgarria izaten, beti ez du emaitzarik onena ematen, hori ere egia da, baina partaidetza oso aktiboa da. Maila federalean gauzak desberdinak dira.
maila federalean partaidetza beste herrialde batzuen parekoa dela esan dezakegu. Alderdi politikoa ditugu, erreferendumak, ekimen desberdinak, baina ez dago horren besteko ekintzari gizarte zibilaren partetik, edo herritar talde bat ez da juntatzen zerbait egiteko, edo zerbaiten kontra protestatzeko, ez hori ez. Erantzunetan pixka laburrago ze galdera asko ari zaizkigu sartzen, eta hola galdera guztiak egingo ditugu. Orduan, Euskal Herriko Unibertsitatetik galdetzen digute, aipatu duzu neurri batean sistema lentoa dela, motela dela, bere denbora behar duela. Ze papel jokatzen dute teknologia berriek, hain zuzen ere, parte hartzeko prozesu hauetan, deliberazio prozesu hauetan? No. No. Orain arte, ez. Erantzuna, azkarra, teknologia berriak ez dira asko erabiltzen, edo ez dute paper garrantzitsua jokatzen, erabakiak hartzeko prozesuetan. Ez dute prozesua azkartzen, ez. Asko, Deustuko Unibertsitatetik galdetzen digute, gaur sistema politikoan dugun arazo importanteenetako bat, da hain zuzen ere administrazio publikoa oso burokratizatuta dagoela, eta horrek asko zailtzen duela hain zuzen ere herri politiken garapena. Ze balorazio egiten duzu momentu honetan Suizan eta kantoietan eta sistema federalean administrazio publikoak duen herri politika garatzeko prozesuaren inguruan? I will not Ez nuke esango gure sistema onena denik, munduko onena denik. Ez nuke esango ez da ere, nire sistema zuen sistemarekin konparatu dezakedanik, Espainiakoa edo Euskal Herrikoa. Ez dudalako behar beste ezagutzen. Gure sistema berez bai konpara dezaket Frantziako, Alemaniako eta Italiako sistemekin esate baterako, eta kasu horretan bai esango nuke gure sistema ez dela horren burokratikoa. Burokrazia gutxiago dago, argi eta garbi. Zergatik? Prozesu administratibo askoren kasuan, tokian, udalerrian bertan egiten delako, eta bertan askoz azkarragoa da, errazagoa da, eta horregaitik oso zaila da gure sistema ulertzea, hain da desberdina, izan ere, udalerri mailan, guztiz autonomoa dira udalerriak erabakiei dagokienez. Maila horretako erabakiak modu autonomoan hartzen dira, herri txikietan, udalerri txikietan bizi diren pertsonak zuzenean joan daitezke administraziora, komunako edo kantoiko administraziora, zuzenean joan daitezke, ez da sistema perfektua, ez, baina egia da, gure sistemak askoz burokrazia gutxiago duela beste herrialdeki batzun alderatuta. Talde ekologista batetik egiten digute, hain zuzen ere, sistema politikoan parte hartzeko bozketatik aparte, kantoietan edo egiten diren bozketatik aparte, gizarte organizatuak, gizarte mugimenduek badaukate aukerarik sistema politikoan parte hartzeko? Bai, noski. Azken finean, hilabete honetan esate baterako, lehen aipatu dut, bozkatzera joango garela, ezta? Eta multinazionalen inguruko bozkaketa hori izango dugu, giza eskubideak esurratzeko, giza eskubideak errespetatu behar dituztela, horren guztiaren inguruan bozkatuko dugu, eta ekimen hori ez dator alderdi politiko batetik. Ekimen hori
ekologisten elkarte batetik dator, eta giza eskubideen aldeko mugimendu batetik planteatu zen. Egia da, alderdi politiko batzuek, eta batzuk badago bat bereziki ekimen horren kontra dagoela, baina ekimen hori aurrera atera da, alderdi politiko batzuk kontra egon arren, eta bozkatu egingo da. Maila federalean bozkatuko da. Izan ere, ekimen batzuen kasuan, bozkatu egiten dira maila federalean. Eta horretarako, 1.000 sinadura behar dituzu. Ez dira sinadura asko. 3 hilabeteko epea egoten da sinadura hori biltzeko. 1.000 sinadura biltzeko. Egia da, baita ere, talde txiki bate, komuna txiki batean behar badaztuela lortuko. Baina kantoi mailan funtzionatzen duen elkarte batek lor ditzake sinadurak arazorik gabe. Ikusle batek adierazten digu, lehenik eta behin eskerrik asko hitzaldi argiagatik eta interesgarriagatik, eta galdetzen digu hain zuzen ere nola ikusten duzun Suitzaren etorkizuna agenda 2030 dagokionean. Bereziki aldaketa klimatikoa, agenda politiko berria, bereziki munduan ematen ari diren aldaketak, nola eragingo dio herri administrazioko herri politikei? I will say on one side, we have at the boat. Alde batetik, esan beharra dut, momentu honetan, oso mugimendu garrantzitsu bat daukagula gizarte zibilan, eta mugimendu hori Agenda 2030-en alde dago guztiz. Eta garapen jasangarriaren helburuen alde ere bai. Ekimen desberdinak ditugu eskuartean, eta hilabete honetan baita ere beste bozketa bat izan dugu, horren inguruko kontu baten arabera. Hau da, gure gizarte zibilan mugimendu garrantzitsua dago. Ez nuke esango alderdi politikoetatik guztiz kanpo dagoela, berdeen alderdi politikoa oso ondo funtzionatzen ari delako gure herrialdean, esate baterako, baina momentu honetan ekimena gehien bat gizarte zibiletik datoz. Hori alde batetik, bestetik. Suitzaren kasuan oso liberala gara, herrialde liberala da. Ikuspegi ekonomikotik. Zer esan nahi du horrek? Merkatu askea daukagula. Estatu soziala ez da asko garatu beste herrialde batzuekin konparatuta, inguruko beste herrialde batzuekin, nik esango nuen ez daukagula estatu sozialik. Oso ahula, esatekotan. Frantziarekin edo Alemaniarekin alderatuta esate baterako. Gure kasuan, sistema soziala nahiko primitiboa da. Beraz, guk kutsu liberala bat daukagu, merkatu askearena, ezta? Eta hori guztia oso garrantzitsua da. Eta egia da, globalizazioarekin ikusi dugula joera badagoela. Merkatua gero eta gehiago irekitzea mundu globalizatuari. Multinazionalei, enpresa globalizatuei, eta ez bakarri bankuek, Egia da, banku asko ditugula, baina bankuak gure BPG-aren 6% bitartean dira, Suitzaren kasuan behintzat. Baina, esate baterako, nekazaritzako ustiategiak ditugu eta horiek nazioarteko enpresena dira. Oso enpresa garrantzitsuena dira. Eta gure herrialdera datoz, merkatu askearen sozietate hori daukagulako. Eta bi mugimendu daude, alde batetik daukagu. Garapen jasangarriaren aldeko mugimendua, garapen jasangarrirako helburuen aldeko mugimendua, Agenda 2030-en ingurukoa, eta ingurumen aldeko ikuspegia duen mugimendua, eta beste alde batetik ikusten dugu globalizaziorako tendentzia dagoela, merkatu askerakoa, enpresa handietara joatekoa, eta nik uste dut hor badagoelako horrelako aurkakotasun bat gero eta geriagoa dena. Galdera, ez genuk gehiegi ere luzatu nahi. Deustoko Unibertsitateko komunikazioko irakaslea den Jon Muñoak lehenengo eskartzen du hitzaldia, oso hitzaldi interesgarria eta gertukoa,
Eta galdera honako hau egiten du. Nola uztartzen da hain kultura eta hizkuntza ezberdinak dituen gizarte konfederatu batean, halako nazio identitate suitzar indartsu batekin. Esango nuke prozesu historikoa dela. Prozesu honetan elementu nagusia zein litzateke? Ba ez garela inoiz estatu nazio bat izan. Inoiz ez dugu horrelako administrazio zentralik izan, kultura bat edo nortasun bat inposatzen saiatzen, herrialdeko beste eremu batzuetan. Eta nik uste dut hori dela interesgarriena gure historian. Suitzako konfederazioa, edo Suitza sortu zenean, Errepublika desberdinen liga gisa sortu zenean, Merkataritza Errepubliken liga bezala sortu zenean, ez zen beste munduko ezer. Ez zen beste munduko ezer. Garai hartan, Alemanian gauza bera egiten ari ziren, liga askoz prestatuago zegoen hirien artean, Italiako hirien artean ere gertatu zen, Flandesen ere gertatu zen, Herbeheretan, baina liga hauek guztiak, hiri zein errepublikenak desagertu egin ziren. Suiza esen desagertu. Eta nire ustez, horixe da elementurik garrantzitsuena, horrek azaltzen duelako guk gaur egun daukagun egoera. Izan ere, Suitzaren egitura mantendu zen, ia batera aldatu gabe. Hamaseigarren mendeko elementu batzuei erreparatuz gero da elementu moderno batzuago, gauzak ez dira horren beste aldatu. Gure kasuan oraindik konfederazioa gara. Ez dago zentro bat. Egia da Zurik dagoela, hirigune edo zentro ekonomiko gisa, baina Berna da hiriburua. Eta Berna herritxo bat bezalakoa da. Eta noski gero Geneva ere daukagu nazioarteko gunea gure herrialdean. Gero baita ere Basilea dagor, bertan daude nekazari guztiak eta bar eta bar. Liburu frantses batean, politika zientzi buruzkoan duela gutxi irakurri nuen, estatu sendo bat nahi zutela, gobernu sendo bat. Baina, klaro, Suitza zer da? Estaturik eta zentrorik gabeko herrialde bat, baina hor gaude, behar bada exageratzen ari naiz, baina tira, hala da. Nik uste dut horixe oso garrantzitsua dela eta horrek azaltzen duela gaur egun daukagun egoera. Eta azaltzen du baita ere, zer nolako oreka lortzeko gai izan garen, komunitate eta nortasun desberdinen artean. Sartu zaizkigu, baina galdera hauetako gehienak azkenengoak behintzat daukate zerikusia demokrazia liberalak bizi duen krisiarekin eta populismoarekin. Demokrazia liberalaren krisiarekin eta horrek eman duen populismo egoerarekin. Zein da zure iritzia gai honen inguruan eta bereziki nola kokatzen da eztabaida hau Suitzan? Egia da, badugula oso eztabaida handi bat populismoaren inguruan. Eta eztabaida hau, non agertzen da? Europar Batasunaren kide izan edo ez izatearen eztabaida horretan aldi berean. Badaukagu guk alderdi populista bat eta Parlamentu Federalan dituen eserlekuen 30% alderdi horrena dira, alderdi populista batena dira. Beraz, badago oso eztabaida garrantzitsu bat,
Europar Batasunan sartzearen edo sartzearen inguruan eta aldi berean immigrazioaren inguruko eztabaida ere litzateke. Behar bada duela urtebete, 2 urtetatik badugu eztabaida hori immigrazioaren inguruan. Orain pixka bat alde batera utzi da, baina azken 10 urteotan asko eztabaidatu izan dugu immigrazioaren inguruan eta batez ere Lausanan. Oso elementu garrantzitsua izan da, eta horrek azaltzen du aldi berean zergatik ez garen Europar Batasunean sartu. Zergatik gauden beti gauza beraz hitz egiten, ze beti ari gara pertsonen zirkulazio azkeaz hitz egiten, Europaren baitan, zirkulazio hori ona edo txarra den. Bueno, immigrazioaren kontu hau erdigunean egon da. Eztabaida politikoaren erdigunean duela denbola luzetik. Pasaden urtean eta urton pizka bat gutxiago, baina tira, oso eztabaida garrantzitsua izan da. Izan ere, esan dugu, gora egin duela alderdi populista honek, duela 20 urte inguru alderdi politiko hori txikienetariko bat zen gure herrialdean. Eta gero alderdi garrantzitsuena ditugu, demokrata kristauak, liberaldemokratak, sozialdemokratak, eta gero berehala eztabaida honen baitan gauza batzuk aldatu dira, eta gaur egun alderdi populista hori herrialdeko garrantzitsuena da. Horrek zer esan nahi du? Demokrazia liberal arriskuan dagoela. Britainia Handian, Frantzian, Italian, Estatu Batuetan, eta beste leku askotan ikusi dugun bezala demokrazia liberala arriskuan dago. Mehatxupean dago, eta zergatik? Demokrazia liberalari ahaztu egin zaizkiolako klase popularrak, herri mailak, eta nik uste dut hori izan dela demokrazia liberalaren akatsa, izan ere gizarte maila hoiek izan direlako galtzai handiak globalizazio prozesu handietan. Eta Suitzan, orain arte, egoera ekonomikoa oso ona izan da, langabezia tasa 2,2 bitartekoa da, oso tasa basua da, baina hala ere, eztabaida hortxe dago, eta eztabaida oso intentsua eta garrantzitsua da. Eta horrek esan nahi du, etorkizunean, pentsatu beharko dugula demokrazia liberalaren inguruan. Eta gauza ez da izango, demokrazia liberala irtenbiderik onena da eta populista tuntun batzu dira ez dute ezer ulertzen. Ez, hori ezin dugu esan. Politologo askok gaur egun ari dira idazten gai horren inguruan eta oso gauza interesgarriak esaten ari dira. Eta esaten digute, kontuz, egoera edo demokrazia liberalen krisi hau bat badaukagu eta populismoaren aurka jartzen bada, hori arriskutsua da. Eta zergaitik izan da hori, demokrazia liberalari ahaztu egin zaizkiolako biztanle batzuk. Zure hitzaldiagatik, erantzun guztiengatik, guretzat ohore handi bat izan da gaur gurekin izatea, gure proiektua Gipuzkoan etorkizuna eraikiz xumea da, baina ikasi nahi genuke, hain zuzen ere, beste herrialdeetatik, Suitza bezalako Suitza, eta uste dugu etorkizunean jarraitu behar dugula baita ere eztabaidatzen nola lortu jendearen parte hartzea, nola lortu herri politikak eraginkorragoak egitea, nola aldatu gure agenda munduaren eraldaketari ondo erantzuteko, eta azken finean demokrazian sakontzeko. Eta horretarako zu bezalako adituak ezinbesteko lagunak behar ditugu horrelako bidaia batean. Besterik gabe, baita ere eskertu, gaur hitzaldi honetara gerturatu diren ikusle entzule guztiei, eta baita ere mila esker, galderak egin dituzuen guztiei, etorkizuna eraikitzen jarraituko dugu eztabaidatzen, jarraituko dugu hausnartzen gure herri politiken eta gure gobernantzaren etorkizunaz. Mila esker.